Gobernuak iruzurreko alokatzeak salatu ditu parodiaren eskutik. Lege aurratzeko 14 bide duegin molde ezberdin atxeman dituzte eta prefetak deituta lehen aldiz bihar bilduko den iruzurrezko alokairuen lurralde komiteari iritsi arazi dizkio elkarteak. Arratsaldeon ikusentzuleok eta Latinoamerikako festivala gaurtiko iti hemen biarritzen dozenaka film, labur metrai eta dokumental ikusgai Latinoamerikako herrialde ezberdinetatik, hizkuntza estilo eta gai anintzetakoak. Eta biarritzetik Donibane Lohizunera eginen dugu salto, bizik deituta 200 txirrindulari inguruk herriko errepideak hartu dituzte Jean-François Irigoyen auzapezari bizikleta bide seguru gehiago eskatzeko. Hauexek gaurko gai nagusiak, baina badugu besterik. Asteragoaz! Iruzurrezko Ipar Euskal Herriko alokatze kontratuen enkantea handia iraganda Baionan larunbat goizean Euskal Museo aintzinean. Parodia eta satira alda elkartearen eskutik legezkanpoko alokairu eta legea bortxatzeko praktika hauek salatzeko. Orotara 14 molde edo bide aurkitu dituzte aktivistek eta hauen erakusketa ere egin dute. Eta men batzuek gurentzat zen kasik sorkuntza artistikoa zen eta imaginazio einitzen iz behar zuen forma horiek atxemateko. Adibidez da bai rurale ezan baita baserrietan ezabitzen dira kontratu batzuk 9 hilabetekoak bainan apartamendua da miagitzeko aeroportuaren justu onduan. Ordean ezin dugu ezan baserria dela hortan. Artista ez ezagun lotxatiak aldaren hitzetan eta erakundeen eta herritarren aitortza merezi dutenak. Eta ordean guk laguntzen dugu, piskatzen eta pentsatzen dugu merezi dutela publikotik eta ere podere publikoetatik ezagutua izan. Duela urte bat inguru hasi ziren iruzurrezko kontratu hauen aurka lanean eta datozen hiru urteetan Ipar Euskal Herrian guztiz desagertuta edo kontrolpean egongo dela espero dute. Eta ordean guk jabe eta agentzia horiek eskatzen diegu legea errespetatzea eta berkalifikatzen dugu alokatzeko kontratu horiek gehienak onartzen dute. Mehasatzen ditugu auzitegira erramaitia eta normalki onartzen dute. Batzuek ez eta horiek hasten dira bere alokatzaileak mehasatzen, presionatzen eta bar. Prefektak antolatu eta bihar lehen aldiz elkartuko den iruzurrezko alokairuen aurkako lurralde komitea begi onez ikusten dute eta espero dute fruituak emango dituela. Ordan guk komite hori pasarazi jogu txosten bat, nun espikatzen jogu nola zabaltzen den eta nola antolatzen den praktika ilegal eta masibo hori eskual kostaldean, eta ematen dizkiogu adibide zehatz batzuk, bai jabe batzuk eta bai agentzia batzuk. Horrez gain, etxe bizitzaren afera dela eta hartu diren beste bide edo ekimen batzuk ere zentzu honean doazela uste dute. Hala nola, konpentsazio legea eta elkargoak Frantziako Estatuko Finantza Legean Ipar Euskal Herrian alokairuen prezioa mugatzeko eskatu izana. Bizikleta bide seguruak eskatu dituzte 200 txirrindulari inguruk Donibane Lohizunen igande arratsaldean egindako manifestazio batean. Larrialdi klimatikoaren aintzinean norabide aldaketa beharra azpimarratu dute ekintzaileek eta mugikortasunean txirrinduari garrantzi gehiago emateko premia mahai gaineratu dute ekimen honen bitartez. Antolatu dugu Donibanen, ez dugu aukeratu berzeidi bat, hemen Donibanen zentroa autozitoa da, ez da lekurik bizikletentzat eta bide segururik ez dago. Jean-François Irigoyen Donibane Lohizuneko auzapeza izateaz gain, Euskal Herria aturriko mugikortasun sindikatuko lehendakaria ere bada, eta lurraldearen mugikortasun politika eraginkorra garatzeko duen ambizio falta egotzi diote bertaratuek eta eskatzen diote
mezu argia da bere planua aurkeztu duena duela hiru hilabete, plantan ematea, bide seguruak egitea eta segida batekin. Hor gaur ikusi dugu zein sigurtasun falta den erri hontan. Irigoien jaunari ez ezik departamentuari ere zuzendu dira bizikokideak. Donibanetik zibururat doan Charles de Gaulle zubia erakunde honek kudeatzen baitu eta bertan geldialdi simboliko bat egin dute txirrinduak debekatuta baitaude. Eta duela aspaldi aipatzen dute bertze bide seguru bat egitea biziketen zat eta oinezkoen zat ere, baina ezer ez da egina. Eta gainera, biziketez pasatzen bali maduzu zubia, berduzu gautxi biziketatik. Jaigiruan iraganden manifestazioan, Donibane Lohizunen egiazko biziketa plan bat garatzen den edo ez adi begiratuko dutela eta LOM legea ingurumen kodearen L228 artikulua betetzen ez duten errepiden antolaketak salatzen jarraituko dutela ohartarazi dute. Polinadok zilarrezko domine irabazi du IESEak antolatzen duen Ukiston bitxeko munduko surf txapelketan. Angeluko surflaria osurbil egon da urrezko dominatik. Kirra Pinkerton estatu batuarrarekin lehiatu da finalean eta naiz da finalaren zati handi batean liderra izan, azkenean Pinkertonek eskuratu du urrezko domina. Angeluarra pozik agertu da eta indartsu datozen erronkei begira. Beste eskualdun baten garaipena gertatu da asteburu honetan ere. Elur Alberdi biriatun biziren kirolariak munduko txapelduna izaten lortu du arraunean PR3 mixtoan. Lohan Kadotekin batera aritu da Txekiar Errepublikan iraganden txapelketan. Amerika Latina ikusentzuneko festivala martxan da eta 10 film, 10 laburmetrai eta beste 10 dokumental lehiaketan, baina askoz gehiago eskaintzen da, dozenaka lan ikusgai urriaren bira bitartean Miarritzen. C'est un voyage, une semaine de voyage en Amérique latine. On passe d'un pays à un autre, d'une thématique à une autre. Latinoamerikako zinemagintza oso aberatsa da eta batez ere oso anitza. Anitzasun hori ekarri dugu, bai gaietan eta baita herrialde eta ikuspegietan ere. Beaucoup de la place de la femme dans pas mal de films, de relations humaines, choses. Emakume geroz eta pitxu handiagoa dutela nabarmendu dute. Sei errealizadore emakumezkoren lanak ikusgai. Eta beste sei emazte protagonisten paperean. 31. edizioak Brasilen jarri du fokoa eta bestalde gonbidatu berezi bat ere izanen dute Leonardo Padura idazle kubatarra. Musika, atelierrak, dantza eta topaketak ere urtero legez Biarritzeko Amerika Latina Festivalean. Amaitu da aurtengo mintzalasai ekimena. Aste betez, Euskara Ahoan, aur gazte zein helduentzako hitzorduak proposatuz Biarritzen eta Baionan. Beste handi batekin eman diote amaiera aurtengo edizioari Magion Lakuan. Urtez urte handitzen ari den ekimena, proposaturiko hitzorduetan baina baita parte hartzaileetan ere. Eta Euskararen aste honi amaiera emanez, Ange Dualderen kontzertua, musika honekin amaituko dugu gaurko saioa. Ikusentzuleok, bihar arte. Lurpetik entzunen du, deia darbi pila, hemen dago ama bat, bere aurrek ila. Ma Euskal Herriaz naiz, nahigabetua, zera doan akot, betikoz mundua. Bere xime alabez, abandonatua, norbar gabe zagute, gure bekatua. Ma Euskal Herriaz naiz, nahi gabetua, zera doan akotz, betikoz mundua. Bere xime alabez, abandonatua, norbar gabe zagute, gure bekatua.